Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 7:00 lau minutu igaro diren honetan, Ezkurdiak eta Artolak Lekunberriko jaian jai pilotalekuan jokatu duten, lauterdiko txapelketa nagusiko final zortzirenetako hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak hautsi egin ditu Iñaki Artolak eta nola hautsi gainera. 22 eta 11 irabazi dio Ezkurdiari, Ezkurdia zen favorito gaurko norgehiagoka honetarako, eta honen bestez bi aste arazo fisikoekin egon ostean ligaxkan izango da alegiarra. Benetan meritu ikeragarria dauka, esan bezala ostiral arte ez genuen jakin ea Iñaki Artola gaur Lekunberrin egongo zen ala ez, azkenerako ostiralean proba bat egin zuen eta bertan jokatzea erabaki zuen, eta gaur gainera jokatu bakarrik ez. Irabazi eta gainetik pasa zaio Joseba Ezkurdiari. Partida hasieratik ez dugu bat ere eroso ikusi Joseba Ezkurdia, minik etzion egiten iaia Iñakiri piloteoan ezin nagusitu zebilen, ia denbora guztian defentsan, eta Iñaki berriz dena oso ongi egiten. Defentsan aritu hartzuenean gero Ezkurdiari pilota zail jartzen zion eta erasoan min ikeragarria egin dio. Lehen zatia nahiko berdindua joan da, egia da hasiera batean Iñaki 6-2 aurreratu dela, hor, sakea ongi egiteaz gain Josebak ere esan dugu ez duela bere maila eman, ez du pilota bat ere ongi mugitu. Iñaki Artola oso eroso eduki du, baina gero etenaldia eskatu du eta etenalditik bueltan beste itxura bat ematen hasi da Ezkurdia, askoz ere Joseba Ezkurdiaren askoz ere irudi errealago bat ikusi dugu, behar bada sakearekin asmatzen zuen, horrez gain bigarren pilotakada da horretan ere, eta ia da hor Iñakik txakalaldi txiki bat behintzat izan duela, Ezkurdiak partida seina berdindu duenean, hor gero pare bat pilota txapapera joan zaizkio, partida hasiera ona baino gehiago esango dugu egokia izan dela Iñakirena, baina hor gero mentalki eta eutsi behartzionean ongi eutsi dio, 12 eta 10 aurreratu da lehen da biziko etenaldi horretara, eta hortikan aurrera 10 eta bateko partziala egin du. Joseba Ezkurdia erabat amildu egin da, Iñakik bere jokoa egiten jarraitu du, pilota bizi mugituz, ahalik eta deserosoen jokatuz Ezkurdiak abagunea izan duenean agintzera pasatzeko ezin izan du, ez du lortu Iñaki deseroso sentiaraztea bigarren zatitik aurrera, eta horren ondorio zera bat joan egin da, 20 eta 10, 11 eta 20 hor Ezkurdiak beste tanto bat egin du, baina gero azkenen sakea ere sakez izan da, eta ondorio Iñaki Artola ligaxkan jokatuko du Jokin Altuna, Iraitz Zubizarreta eta Erik Jakaren multzoa. Benetan meritu ikeragarria esan bezala, eta Joseba Ezkurdiak lehengo urtean final laurdenetan esan behar izan zion agur txapelketari, aurtengoan da final zortzirenetan etxera joan da, kolpe gogorra, noski Arbizuarrarentzat, lauterdian sekulako maila erakutsi bakarrik ez, txapeldun handi bada, izarra handi bada lauterdian Joseba Ezkurdia, eta final zortzirenetan etxera joan behar izatea, beretzat ere noski kolpea izango zen, baina pilota horrela da, kirola horrela da, eta orain beste askotan egin izan duen bezala burua altxatzea egokitzen zaio, eta binakako txapelketarako ahalik eta punturik onenean jartzea. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur.